Ekipamendu ondasunen industria tradizionala aipatzean, Bizkaira begiratu ohi da eta ezinbesteko erreferente bat aipatzen da, Lointec. Horri beste bat gehitu zitzaion 2014an, bere spin-offa, Lointec Heavy Industries. Enpresa nagusiak zuen oztopoa gainditzeko sortu zen. Bere produktuak hornitu alizatea piezen neurri handia delata oversize deitutako merkatuko nitxoari. Espazio bat bilatu zuten bere neurri handiko galdaragintza, petrokimika eta energiaren sektoretarako diseinatua eta ekoiztua, bost kontinentetara zabaltzeko bide irekia eta zuzena bermatuko zuena. Eta Bilboko portuan aurkitu zuten. Atzerrian kokatzeko eskaintza ugari jaso zituzten arren, lurraldean geratu nahi zuten, astapenetatik bertako baloreei eta historiari lotuta zeuden eta. Gainera, kokapenari esker, aurreztu dituzte produktuak lurretik garraiatzeak dituen zailtasunak eta kostu erantziak. Orain, 50 metro baino ez dira behar Kantauri itsasora heltzeko, pixu edo neurri oztopoak desagertu dira. Eta jada ez dago arazorik 2000 tona pixu, 150 metro luze eta 12 metro diametroko ekipoak mugitzeko. Hortaz, piezen amaierako prezioa txikitu dute eta lehiakorragoak dira merkatu globalean. Horrez gain, bezero sarea, instalazio termosolarretatik hasi, eta Mexiko eta Arabiar herrialdetako findegietaraino, portuan bertan dago, hornidura errazten delarik. Erreaktoreak eta zutabeak, lurruna sortzeko sistemak, gainazaleko kondentsadoreak, galdarak. Abian jarri baino lehen, ekoizpen prozesuak urtebeteko iraupena du gutxi gora bera, proiektua planoetan finkatzen denetik. Plantillak punta-puntako makinaria eta baliabide teknologiko aurreratuenak erabiltzen ditu, diseinu termiko eta mekanikoaren segurtasun neurri zorrotzak betetzeko eta bezeroen eskaeretara malgutasunez eta bizkortasunez moldatzeko. Eskaera bakoitzak arriskua dakar. Bi urteko ibilbidean baino ez, produktuak dibertsifikatu dituzte eta plantilla 11 pertsonara handitu dute. Horietako guztiek Euskal Prestakuntza Zentroetan lortu dute gaitasuna. Fakturazioa ia bikoiztu da azken ekitaldian, enpresa taldean izan duen eragin ugaltzaileaz gain. Datu horiek sortzen ari diren testu inguruaren eraginez, Abratik erreferente bihurtzeko bidean da. Lointec Heavy Industries, on Bizkaia 2017 spin-off baten ibilbideari saria.